Noiz behinka Edurne paseien da dauzela bazter baten kaketan dian galderak, zentsura kaketan dian galderak. Bai. Eta nik gaur gurutzuk galdera horretako batekin. Ojo. Edurne. Presauz, zuzen eta gordi. Edurne. Bai. Zuzara. Edurne, galdera bat. Egisa da, irati pelikula egin zebitzen bitartian, etze bela zure gidoiak ikasten. Plaza hori nundik eta oso. Zenzuratutako Iturria, galdera. plazakoa. Iturria. Plazakoa. Ez dugu esango. A ver. Bueno. Hemen egixe ira. Bai. Bueno, Edurne, lasai, mireni tartekabe pasatzen jako. A ver. Gidoiak ikastea gain baloratuta. Eskerrik asko. Oso. Eskerrik asko. Bueno, a ver. Traola minbera. Ez. Nego hortan igual oso jarmaniko izango nazelako, baina neko oso ondo... Badakizue, meme hori da ona Instagramen dala ume bat olaiten. Batxurru hori da. Ate hortatik sartzean momentuan. Neu oso germaniko naz, ez da los normalen, amen Euskal Telebistan eta Daniel.